Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bereinkatu azu, gorespen zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua. Zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, bataioaren bidez zure eliza hasierazten duzu, beti seme alaba berriak emanez. Iezu, bataioko iturrian berriz ere jaio direnei, beti zure fedean mantentzeko grazia izan dezatela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Pentekoste egunean, Pedrok 11 apostoluen artean zutik, ahotsa altxatuz, honela hitz egin zuen. Judutarrok eta Jerusalenen bizi zeraten guztiok, entzun arretaz nere hitzak. Guztiok dakizuenez, jainkoak Nazareteko Jesus sinisgarri egin zuen aurrean. Haren bidez egintza ahaltsuak, mirariak eta ezaugarriak eginez. Jainkoak zuen eskuetan utzi zuen, bere asmoaren eta aurrez hartutako erabakiaren arabera, eta zuek hil egin zenuten. Sinis gabekoen eskuz gurutzean josiz, baina jainkoak piztu egin zuen, heriotzaren lokarrietatik askatuz, heriotzak ezin zuen eta ura bere menpean euki. Izan ere, honela dio Davidek aretaz, begi aurrean ikusten nuen beti jauna. Eskumen dudala ez naiteke dardara. Horregatik, alai dut bihotza, pozik mingaina, eta nire gorputzak ere itxaropenean du atsedena. Ez duzuta nire bizitza heriotz leizera botako, ez da zure fededuna hilobian usteltzen utziko. Bizirako bidea erakutsiko didazu, zure aurrean alaitasunez beteko. Senideok, utzi dazue argi eta garbi esaten, gure aita David hil egin zela eta obiratu egin zutela. Eta haren hilobia gure artean dugu gaur arte. Baina profeta zen eta bazekin jainkoak zin eginez agindu zuela, beraren odoleko bat eseriko zela bere tronuan. Beraz, aurrez ikusi zuen Mesias piztuko zela, eta honetaz hitz egin zuen hau esatean. Haren bizia ez zuela heriotz leitzera botako, eta ez zela haren gorputza hilobian ustelduko. Jesus hori piztu egin du jainkoak, eta gu guztiok gera horren testigu. Jainkoak bere eskuinaldean jaso duela, agindutako Espiritu Santua hartu du aitagandik eta guri isuri. Hauxe da
zuek ikusten eta entzuten ari zeratena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, emakumeak hilobitik harin alde egin eta ikaraz eta poz-pozik lasterka joan ziren ikaslei berri ematera. Halako batean, Jesus irten zen bidera eta agurtu egin zituen. Emakumeek gerturaturik, oinak besarkatu zizkioten eta gurtu egin zuten. Orduan Jesusek esan zien, ez izan beldurrik, zoazte eta esan nire senideei Galileara joateko, han ikusiko naute. Emakumeak bidean zihoazela, guardiako batzuk hirira joan ziran eta gertatutako guztiaren berri eman zieten apaizburuei. Hauek zaharrekin elkartu eta hitzartu ondoren, dirutza handia eman zieten gudariei hauxe egin duz. Esan, haren ikasleek gabe zetorri eta zuek lo zeundetela gorpua lapurtu dutela. Eta gobernadorearen belarrietara ezer iristen bada, guk hitz egingo diogu eta arriskutatik aterako zaituztegu. Haiek diru hartu eta agindu bezala egin zuten. Eta gaur daino zabaldu da kontu hori judutarren artean. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, gaur Pasko 8 urreneko astelena ospatzen ari gerala. Eta hainen da festa handia Paskoa, Elizak 8 egunez, egun bakarra bezala, egun berbera balitz bezala ospatzen duela. Horregatik Pasko 8 urrena. 8 egunez, Jesusen piztuera bere egunean ospatzen ari gera. Elizak behin eta berriz egun berbera ospatzen du liturgikoki. Eta gaurkoan, atzokoan ospatu ginen Jesusen piztuera, eta gaurkoan bigarren eguna dugu 8 urren honetan. Horregatik, gure begirada, gure bihotza, dena Jesusen piztuerarengan jarria daukagu. Ekarri digun itxaropenean, ekarri digun bizipozean, ekarri digun azken finean jangoikoaren errebelazioan. Berak esandakoa, berak egindakoa, berak erakutsitakoa egia dela modu hortan demostratuz. Eta gaurko evangelio honetan agertu zaigu Jesus, hola agertzen zaie emakumeaiei. Eta pentsatu behar dugu ze momentu politikak biziko zituzten norbaitek eta ikasleek eta emakume horiek eta Jesus asko maite zuten. Eta norbait galtzen degunean, maite dugu norbait galtzen degunean, pena hartzen dugu, mina hartzen dugu. Eta pentsatu behar dugu, haiek ere hala hartuko zutela, gehienek. Izugarrizko mina, izugarrizko pena, Jesus gurutzean hilda ikusita, edo jakinda gurutzean hil egin zela. Eta berriz ere Jesus ikustean izugarrizko poza. Jesusekin topo egite hori beti izan behar zen, oso gauza pozgarria pentsatu behar dugu, Jesusekin topo egitea, Jesusekin
otordu bat egitea, Jesusekin solasalditxo bat edukitzea, beti gauza zoragarria zela pertsonentzako, eta haientzako ere bai, bere ikasleentzako, bere jarraitzailentzako, eta piztuera ondoren pentsatu behar dugu are gehiago. Zaukaten tristura guzti hori poz bilakatu baitzen, eta hoxe eskatu behar diogu Jangoikoari. Guri ere sentiarazi dezaigula poz hori. Berarekin elkartzen geran aldiro. Egun hauetan, modu espiritualean, modu virtualean, baina berarekin bat eginez, pentsatu behar dugu gauza ederra dela, gauza handia dela, eta eskatu behar dugu Jangoikoari poz hori sentiarazi dezaigula. Eta orain ingo ditugu gure eskariak. Eta oso bereziki, egunero bezala, gaixorik dauden guztien alde. Koronavirusa dela eta munduan zehar sufritzen ari diren pertsona guztien alde. Oso bereziki akordatuko gara gaurkoan lurralde pobreetan bizi direnetaz. Eta askok ospitalera joateko modurik ere ez, osasun zerbitzu minimoak ere toki askotan falta dira, akaso konfinamenduan daude, eta jatekorik apenas ez, pentsatu behar dugu, etxe askotan mundun frigorifikorik ez dagoela. Eta janariak gordetzeko eta nahiko lanakin dabiltzan jendeak, edo egunero lanean irabazitakoakin bizi direnak, eta horien alde eskatuko dugu oso bereziki gaurkoan, eta eskatuko dugu baitere denok izan gaitezela solidarioak, denok akordatu gaitezela sufritzen ari direnetaz, pobreak direnetaz, premian daudenetaz. Eta gure hildakoak ere, gogoan hartuko ditugu gaurkoan, bereziki kontutan hartuko dugu, hildan Pedro Mari Sasiain jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia, zure gandik sortu dena, aleluia, hilobitik zutitu da, aleluia, zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Zure ontasunez, onartu jauna, zure herriak egiten dizun eskaintza. Eta fedean eta bataioan berriturik, betiereko zoriona irits dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko alguztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez, egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta birkinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere
zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrenan. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza eritsi dezagun, Jangoikoren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintzal guztia, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozuen pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna.
Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zatzuitz bat eta sendatuko naiz Kristoren gorputzak. Egin dezagun otoitz. Arren eskatzen dizugu jauna, Pasko misterioko grazia, erabat gure bihotzetan sar dadila. Eta modu hortan, salbazio bidean sartu geran guztiok lor ditzagula ondasun, zeruko ondasun guztiak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Eta gaurkoan ere, Samigeli kantatuko diogu. Beti, Pasko bigarren egun honetan, urtero, bezperatik barabarrera jetxita, goizean goiz, meza barabarren, handik Albiasura, handik lezetara, lezetatik errazkinera, errazkindik betelura, gero atxaldean betelutik arribera, eta arribetik intzara. Gaurkoan herri guzti horiek bisitatu izan ditu, aurtengoan ezin da, baino esperantzakin datorren urten berriz ere indarrez tradizioei eusteko eta berriz ere bueltatzeko. Eta San Migeli eskatuko diogu bere laguntza. Agur Miguel aingeru, agintaria handia, izan beti tronutzat haralar mendia. Bakarrikan nahi degu gure jangoikoa, fede bat bataio bat, bihotz bat osoa. Agur Miguel aingeru, agintaria handia, izan beti tronutzat haralar mendia.